Donostia egongo da, txirrindularitzaz pil-pilean eta, bueno, espero dugu egun politxa pasatzea. Oso pozik gaude Donostiako klasikoak emakumeen lasterketa izango duelako. Eta gainera, berdintasunarekin dugun konpromisoari eutsiz, bi frogako sariak berdinak izango direlako. Bai emakumezkoek, bai gizonezkoek sari berdinak izango dituzte, eta eguerdiko 12etatik aurrera ere telebistak zuzenean emango du proba, eta uste dugu emakumezkoen kirolarentzat oso puntu garrantzitsua direla. Taldeen aurkezpena bezperan izango da. Eta bezperan 6:30etatik hasita Bulebarko podiunean, izango dira, 42 o 41 o 42 taldeen aurkezpenak, danak batera. Venga, venga, venga!